Tunel ertzean hainbeste amets, dinamitatu zirenak trakets, ea geroan askatasunak ematen dizuen babes, ematen dizuen babes. Hautestontzia edo hizkuntza hitza daukagu lana beltz, eta ez dago dana beltz, behin iragana kendu ziguten, baina etorkizuna ez, baina etorkizuna ez. Egunon guztioi, ongi etorriak gaurko historia honen hasierara. Alaia Martin izan duzue lehenengo bertsoan, beraren hasierako agur bat jarri dugu saioari ongi etorria emateko. 2017an Oiartzunen hasierako agurra bota zuen Alaiak trabajadorien inguruko bertso trama batean. Gaurkoan ez da trabajadoren inguruko bertso tramarik izango, euskara izango dugu abiapuntu nagusia, mugarriak ere euskararen inguruan izango dira kokatuak, eta hitza izango dugu lanabes gaurkoan plaza honetan ikusiko dituzuen 4 pertsonok. Euskara izango da abiapuntua eta iraupena urtebetekoa izango da. Iazko ikasturtera egingo dugu jauzi. Bertso trama honetan 2019ko irailean hasiko zaigu historia eta 2020ko ekainera arte luzatuko. Eta gehiago luzatu gabe, altxa daitezela gaurko 3 protagonistak, neure Magaletik hasita, Aroa Arrizubieta, Andoni Egaña eta Sarai Robles. Zer eskatzen diogu aste azken bati, horrelako harrera batekin nik aski. Bertsolariok beti garenok bizati, irudimenarentzat gaur zenbat aitzaki. Hau zeinen ahotsa den zuek erabaki. Egunon denoi etorri gara, gimnasioan erdira, ia doinuak taitzak egiten, duen behar den dizdira. Gaurko honetan jardun beharra, izango bai dugu tira. Iraganetik ez izan arren, etorkizunai begira. Hemen gai jartzailea hain profesionala, gu ere ibili behar gara nola ala, bidaia ez da izan gaurkoan makala, beraz egin dezagun dakigun bezala, bidaia luze honek merezi dezala, bidaia luze honek merezi dezala. Eta banator, punta batetik bestera, hasierako agurrak entzun ondoren, eman diezta diogun beraz, hasiera gaurko historia honi. Trama honetako gure protagonistak arazo bat du, luzaroan bere baitan gordea eraman izan duena. Duela urtebete inguru etorri zitzaion benetako bidegurutzearen hasiera. Euskara ikasi guran dabilen ikasle bati berri honak zein txarrak etor dakizkioke.
baina etenaldi bortxatu batek soluzio irmo batera garraia dezakeelakoan hasi zen soluzio bila. Soluzio bat baino gehiago laguntza zen jaso beharrekoa. Hark etzekien nola. Irakasleak ez du konprenitzen alako moduan dabilen ikasle bati zer pasadakioken buru ertzetik. DBH-ko bigarren mailan sumatu zuen infernu izeneko nonbaitera sarrera, lehen zantzu goiztiarra. DBH batean dena, perbausiumenetik hasita, buruz ikasten zuen, konponbiderik ez balu bezala. Espontaneotasunez egin beharreko jardueretan pasatzen zuen gaizkien. Irakurmenak, entzungaiak eta idazlanak sufrikario bat ziren berezat. Nola ala baina lortzezakeen bosta. Gramatika, lexikoa, jakingaiak eta literatura ataztetako berba oro barneratzen zuen, baina ezer ulertu gabe. Gramatikan aditzekin kostatzen zizaion gehien. Halako batean, irakasleak beren aditzei buruzko ezagupenak neurtu zituen. 25 perpaus eta beste 25 utxune, zuritasun, azterketa bat izan zenura, eta azterketa hori gogoratzen hasiko gara, beraz, Altxa Andoni ikaslea eta Aroa irakaslea. Eta konta, jazaguzu mesedez, zer pasa zen azterketa hartan. Egoera hasiko gara gu aztertzen, nere arazo batzuk pixkana agertzen. Burua dut hautsia, garuna dut lertzen, azkar mintzatu ezkero, ez dut deus ulertzen. Ez duzula ulertzen, hor duzu agertu, naiz eta naizintudan egoki aztertu, nire bosta beharko zenuke eskertu, azterketa hitzetik zer ez duzu lertu. Aditz kontu horretan utsuneak biltzen, zintzaizkidaken hasten denean hurbiltzen, ni neu ere hasten naiz beldurtzen zurbiltzen, eta kalean ez du inork erabiltzen. Ta irakasle batek hor zer egin dezaken, ez daukat oso argi, ez dakit esaten, baina jakin ez zaitut gehiegi jasaten, egin aditza ez zaizu oso ondo ematen. Egin aditzan kontu gaitz horri helduta, sarri aurkitu oinaiz bastante galduta. Egin erabiltzea zaila da la fruta, urkulluk ere gaizki erabiltzen duta. Urkulluk ez dizula eginen barazu, berez ikasle nahiko kaskarra zarazu, tiporri egin behar badiozu kasu, nire ikasgaian behintzat jakin jai daukazu. Zuk daukazu azala, zuk daukazu kostra, aditza laguntzailea, zaila dugu ostra.
baina gauza bat argi daukat nik prefosta, nori nork hau dugu, zuk niri ta bosta. Bostanik ezin diot eman edonori, ikasi behar dira 11 teori, ta ezin dut ulertu horko tipo hori, azterketan hain txarto, bertxotan hain ongi. Iritsi ziren azterketa gehiago. Latz sufritu ondoren, gainditu zuen DBH-ko lehenengo mailako euskara eta literatura. Bigarren DBH-erako metodologia berak onurak ekartzak izkiokelakoan bere horretan jarraitu zuen. Aurre egiteko modu berririk ez zuen buruan. Baina taktika zaldatzea otutzen zaio. Iraiari ongietorri egitarekin batera edozein ikaslei datorkio ikasturte hasiera. Honek ere, beste askok bezala, hainbat xede jarri dizkio bere buruari. Bat, letra larriz idatzi zuen. Aprender de otra manera euskera zioen paper txataltxoak. Hori gauza zedin, irakaslearen eraiotzea beste biderik ez zaizu bururatzen Andoni. Iraiaren 10 da, ikasturteko bigarren eguna. Lehen orduan dagokizu euskara klasea jasotzea. Atxeden orduan, euskara mintegira jaitsi eta irakaslea bakarrik topatzeko suertea duzu. Irakasleari duzun arazoa kontai ez zaiozu mesedez. Zer pasa zen, elkarrizketa horretan? Nere izena Andoni duzu, lehen deitura egaina, DBH-ko bigarren mailan, hasia naiz ala jaina, euskerarekin ezin dut ongi, ezin dut nik behar aina, egia esan nere arazo, 1000 da baina, egia esan nere arazo, 1000 da baina. Andoni omen duzu izena, ta egaina abizena, ta nire gana etorri zara, antza eman nahian pena. Baina fijatuz diozunean, eta ulertuaz dena, ze arazo duzunez jakitea da arazo handiena. Ze arazo duzun ez jakitea da arazo handiena. Bat telebista publiko honek, nauka aserre xamarrik, gazte ontzako programakuntzak, nola ez daukan indarrik. Guretzat ez da programa honik, ez dago esan beharrik. Pantalla hortan azaltzen baita, onintzen beita bakarrik. Pantalla hortan azaltzen baita, onintzen beita bakarrik. Onintza soilik agertzen dela, ta ez duzu ikusi nahi, baina alere klase guztitan egon behar zara alai. Arazoa zein den nik azalduko
dizut Antonio beto, ikasle txarrik ez da existitzen, baina irakasle txarrak bai. Ikasle txarrik ez da existitzen, baina irakasle txarrak bai. Neronek ere gauza berbera, pentsatu izan dut sarri, maiz ikasgelan biejuno baten, sermoi pasatu bat jarri, urrena berriz bete dezagun, lau aditz taula ezarri, euskera nola izango daba, gazteontzat tentagarri. Euskara nola izango daba, gazteontzat tentagarri. Zaila omen da nire klaseak, entzun eta gozatzea, ta ematen dudan materiarekin ez omen zaude asea. Baldin banaiz zuk diozun lez, irakasle desfasea, zure aulkian eseriko naiz eta zuk eman klasea. Zure aulkian eseriko naiz eta zuk eman klasea. Irakaslea buru belarri abiatzen da soluzio bideragarri baten bila. Lor dezaket metodologia berria txertatzea, hala animatzen zenuen zure burua aroa. Zerbait bazenekien. Lortuko zenuela denboraren poderioz, dinamismotik ikastezan euskara Andonik. Denbora poligrafo bakarra denez, denborak berak emango zizun arrazoia. Orduei loratzen besterik ez zenieten utzi beharko. Zenieten pluralean. Ikas aukerak izena eman zenion zure planari. Herriko euskaltegiko irakasle batekin harremanak zenituela ikusita, beraren gana jotzea erabaki zenuen. Irakasleak hasierako elkarrizketa hartan askatzeko zaila den korapilo bat duela aitortzen dio irakasleari, eta era berean galdera ere hortxe botatzen dio. Lagundi ezadakizu sistema bideragarriago bat diatzen, ikasleari errazago gertadakion? Herriko kafetegian geratuak zarete, Sarai eta Aroa. Batek besteari bota diezazkiola gakoak edo giltzak soluzioa bilatzeko edo problema hoberantz bideratzeko. Zalantzan eman duzuzuk egun osoa, zu ola ikustea da nahiko kuriosoa. Irakasleak dauka hemen arazoa, ta ona etortzea da lehenengo pausoa. Baina nik erantzun bat behar nuke laster, zeren Andonirekin ja ezin dut joder. Naiz azalpenak eman 10.000 bider, baietz esaten duta ez du lertzen ezer. Berarentzat gogorra ere bada pentsa, irakurri zaiozu Facebook eta prentsa. Euskera abstraktoan ez da hain erreza,
entera zaitez zertan daukan interesa. Naizta bilatzen dudan interesa bera, naiz eta berez dauden milaka aukera, gogoki saiatzen naiz sarai baina zera, bere interes bakarra dugu gaztelera. Ta horrela luzatu gaitezke nahi beste, euskarak nola duen ura asebete. Zu etorri zarenez soluzio eske, euskaltegira ere etorri liteke. Ta bere irakaslea izango zarazu, babai agian egin behar dizut kasu. Jakin autoestima oso altu daukazu, biegun pasata gero esango didazu. Opzioan dana izan dituzue mai gainean Sarai eta Aroa. Artean, baita Andoni bera ere, euskaltegira klase partikularragoak jasotzera joatea. Baina, eragileari ondo datorkiola iritzita beste neurri bat bururatzen zaizue, ikasaukerak plan horren barruan. Andonik berak ikastetxean bertan, jolas orduetan, klase partikularrak jasoko dituela pentsatu duzue. Behar bada Andoniri, ez zaio hori gustatuko. Aroa, beste klase bat eteten duzu, Andoniri ze erabaki hartu duzuen komenta diezaiozun, eta hortxe zaudete, jolas ordua iritsi da, eta gaurko lehen klasea proba bezala hartuko duzue. Irakasleek maigainera ditzatela klase hauek jasotzearen alde onak eta txarrak, eta gero Andoni harrezakik erabakia nahi duen bidetik. Andoni jakizuzu zatzaizkit axola. Torturatu nahi nauzu eta ez da hola. 7 ordu klasean nahikoa aldira. Oraintxe jarriko naiz izarrei begira. Jolas ordurik gabe gustora altzaude. Suizidatu ninteke jolas orduik gabe. Jolas orduetan zer egiten duzu ba. Batzutan zalantza eta hurrengoan duda. Klase honetan ez da futbol pilotarik. Tan ni ez naiz guztiz ni deporterik barik. Zigarro bat erretzen taidaten monsterra. Hauxe da suerte txarra, nik bi hauei gerra. Lagun egingo gara hemendik aurrera. Ni ez nahi ni izango zu lagun bazera. Lagun gehiago alduzu gubiok aparte. Bai, hileran jarrita, hile argirarte. Klase hauetarako ze asmo duzuzuk. Jolas ordua nahi dut lehengo klaseen truk.
Ondo egin ezkero noizbait joango zara. Nere kabuz joango naiz herriko plazara. Taularik ez dizugu ikasiaraziko. Hori alperrik baita nerekiko. Banik ikasarazi behar dizut taula. Nere garuna degu austua eta aula. Hori da poli txarra eta ni poli ona. Baina tortura bera ez alda biona. Ez alda poliziak egiten duena. Ba hemendik joatea niretzat onena. Baina gero azterketak gubionak dira. Ordune egongo naiz izarrei begira. Aditz zail bat esanta gero joan zaitezke. Zintudanean, ara, zeunden horren eske. Gero etxera bidean entzungo zategi. Kasetean handaukat segi. Banik ez dut sinisten azkeneko hori. Nik eutzi nahi nituen duda bat edo bi. Zuk entzuten alduzu zeo zer euskeraz. Zu entzuten zaitut eta bat gutxinez beraz. Bat entzuten baduzu ni ez nauzu entzuten. Zu ere entzungo zaitut alakoren baten. Antza hemen badugu nahiko lan gogorra. Ola kitatu behar suspensoen zorra. Erantzuten diguzu guk diogun dena. Hori da ikaslerik munduko onena. Zu izango zara gure esperimentua. Klaro, bitxoa baita raro eta tontua. Eta zer zara espazara bitxo raro batzu. Ba oraindik garuna dabilkit indartzu. Jolas orduak ez du askorako ematen. Bukatuko aldezute alakoren baten. Txirrina entzun dugu goazen klasera. Ni zure atzetikan irakasle zera. Batzar hartan baietza eman zenuen azkenean kostazitzaizun arren. Baina buruak atsedena behar zuela iritzita, ez esango dieztu azkenean. Klase estra horiei iskin egingo dieztu. Baina zuk zure euskara maila hori hobetu, nahiko zenuke hobetzea besterik ez duzu buruan, eta interneten sartzen zara. Maneras de aprender euskera sin acudir a un euskaltegi. Zu klase hauek beti ere euskaltegiarekin lotzen baitituzu. Sarai gainera euskaltegiko irakaslea denez, are eta txarrago. Euskaltegia iaia zuregana ere etorri baita. Baina tegi atzizkia duen beste hitz bat topatzen duzu miaka alakoren batean. Barnetegi. Euskal Herria ezagutzearen amu ere barruan dabilkizu eta Nafarroara joko duzu, Bakaikuko barnetegira. Hilabete eskaseko egonaldia egingo duzu bertan, euskaraz inguratuta Andoni. Iritsi zara Nafarroara, Bakaikura ere bai noski. Lehen eguna igaroa daia da, gustora zaude, bazoa zadizkiak zure buruan sartzen, eta zure aurreneko porbauso botatzeko gai ere bazara, begirale eta ikaskideen ondoan. Kaixo, ni Andoni egaina naiz. Aurrera pauso nabarmena zen hori zuretzat, eta begiraleen laguntzaz, hobetuz doa zure hautemate eta konprenitzen mailak. Pasadira barnetegian eman beharreko 28 egunak, eta bueltatu egin behar duzu zeure sorterrira. Nolako gorputzaldia zatera da Andoni egaina Bakaikuko barnetegitik? Sartu zen berdina atera alda?